hotza, gaur behintzat eurilik ez dakagu, bino, bueno, hotzakin, ba, hoxen. Hau da, Luzia, osa, negoa egiten da gorra, eta Luzia, ordu asko dia, bai gimnasiun, ba, pesak, abdominalak, ergometrua, orgoian, bai, ordu asko pasatzen txugu, eta gero, aste burutan ja, ureta. Behintzat, harik eta gauza diferentik dira, osa, gauza Luzia egiten dela, gero, hemendik kanpo atxuzun gauzak ina bai konpaginatzeko zaila egiten dela, bino, azkenin gustu egiten da, hasik. Bai, eta burutako lana daka, hori, ordu jakin baten, hamen egon gara. Hoxen, denak hemen, eta gaina oain guk dira, segi, eta segi, eta segi. Osa, udara behintzat motza guk dira, ba, o behintzat, hau, azkarra guk, harik eta ezberdinakin, bino, hemen da, luze, eta luze, eta, bai. Eta udara urruti ikusten da, ez? Orduan... Bueno, gu azten gaiak kontukitzen, azte burontan estropa da, urrengun bestia, ezak izer, ja, xantik lehen osandu bezala, otxaila pasada, martxua gau traineriak, pinpun, udara. Jasta, egia esan zeitun gainetugu, asike. Eta, ze itxura, trainer bat? Una, bai, aurten, bai, nik uste itxura, una, jende de xente gaude, eta... Eta, ja, zein nahete, bez, ja, aurten entranatzea torta, bintza, ja, gote iru, gote alau lagunda. Bai, bai, beste zerbatxe da, bai, jakitea bintzat osatuko dugula, bai, bai, entrenamendutako, ba, lasaitasuna, bai. Egite zen lehen gurten oso ondo bile ginen emaitza hona lortu genetun da bidi hau zen. Lana eta lana, entrementu luzek, eta ja azkenen bidia bakizunen zer duen bakizuzeron, bezala honen etortzi balperekan da. Bai ez, eta haudek ikuste ez dana ez, jendia ikuste ez dikena, zuek udaran azaltzat, telebiztan da, hola, reunion da, baina hau... haudek bizi berreko ez? Bai, izango nukeen bezala hau lan zikina da, hau. Hau da inorek guztatzez eguna, guztatu, bueno, pereza emateuna, kilo jetxi, korrikain, egunero etorri behar, hotza, berua, baina, bueno, azkenen bestia lortzeko hau inberda eta hausiak arraunak. Oain hartzein duguna zaratik honea, bueno, pixkate gorputza egokitze plan baten barrun dauden lan mota danak ditugu. Bai, egiten, oan dikane mantenduko ditugu, baina esan daiteke gaur, bueno, simbolikoki baldin badere, ba, bueno, bitartik aurrea beste fase baten aztegea, eta gaur aurreneko fase horren itxiera bezala, nahiz eta bilak elkartute egon, eta bilar hasiko ganakin kontutan hartuta, ba, bueno, bai korrika eta bai uretan, dana, bueno, rodaje deitu daitekena izan berren, ba, bueno, beste estimulo, beste erabateko estimuloa, baino praktikamente helburu berdinakin, oso oinarrizko erresistentzi lan baten inberritugun gauzak inez, baino beste erabatzuta, ja, bueno, batek, joku interbaliko batekin, bai korrika, bai korrika, eta bai urtean, baino betire helburu nagusi ja, ba, pixkat oinarrizko erresistentzi, bueno, oinarri hori hobetzia, gero aurreo inberduna, ba, soportatzeko hori garrantzitsua dela irutu zaitugulako. Gorputza negun eukitze dugu pixka den modo off, eta nahi guztatzea ja urtarriatik aurrea off baino gehiago gorputza baino burua, zesango nuke. Ja piztuta ez, baino, bueno, estan bai. Bentsat, argi txiki ja bentsat ja piztuta, eta, bueno, pixka tortako bali jau. Bi labeto betan uretatatzekan bakutzen, ba, bueno, tirada luzek iteitugu, lasei biltzekea, eta aprobetsatze dugu, ba, bueno, esan etene, erresistentzialetik oinarri edo base hori lantze dugu, eta erabiltze dugu jak errimo baxu dian, eta untzilan abiadurai garantzik egiteko ez dion ematen, erabiltze dugu teknikari garantzia ondila emateko. Eta gaur, bueno, oso errimo lasaietan landu dugu teknika hori, gaur izan da horreneko eguna, pixkat, estimulo txiki batzuk, ritmo pixkat bizixiotan oso errimo motelak dira, inundik inoa 26-28 palati pasagabe, eta oso palada gutxi ritmo horietan gaina, baina, bueno, esan dezagun dela fizikoki, rodaje tirada kontinu bat ingo bagenuke bezalaxe, baina kalidade tekniko horren aldetikan, ba, bueno, ja eskatze jo barrolari jai, beste ritmo batzutan ere atrebitzeko ritmo lasaietan egiten duna iten, edo era berdinen iten. Ba, nik jendia izango joke mutila izan diotena aurreneko egunetikan. Lehen gaurteko kontxako exito historiko ondi horrek ez diezagula itxutu.
Ze lehen urteko realitatea, bueno, ez da, objektiboki behiratu beharko bagenuke, aurreko urtean esan unen bezala hori jo bosgarren aste zala 23 segundua, ba, lehen urtean ligan hori jo irugarren gehiatu zen, eta media iten bali madeu, ba, 6-7 segundura. Punto de partida, asko zobia da, horretaz baliatu behar deu, baina bi aukera ditugu, hobetu, edo txartu. Noi. Mantendu ez gara, mantenduko. Eta orduan, hobetzeko inberreko guzti jaite bali madeu, ba, irutzei turrengo urtene aukerak ditugula, ba, leia, banderen leia hortan egoteko, bintzat. Hortik aurrea itzitia alperalberi ganda. Gero, nik uste banderen leien egotia lortzia, ba, gauza ondila eta importantia, eta hori dela gure lana eta gure helburua.